Aplause, aplause! Ovazione popolare, venga. Listo. Apa. Bueno. Lotx. Zer? Jendea etorri da. Bai. Jendea agurtu egin behar da. Bai, garrantzitsua. Agurtuko dugu. Egia da. Bueno, venga. Bueno. Io batera. Arratxa! Oi. Habe, mesedez, mugikorrak, Itzali duzu? Bai, ja, inok ez du itzaltzen gero. Ez da berea. Haiz? Uste du zurea dela. Seguro? Bai. Bueno, begiratuko du bada espada, nik ez dut uste, Zuk ez duzula uste, konfiantza duzu nigan, ez da? Zesango du, ba? Efectivamente, banik bai, nirea da. Potx, mesedez. Mesedez, zer esan dizut. Errespetu txarrekoa da. Mugikorra piztuta edukitzen hemen ikuskizun erdian, mesedez. Badakit, baina... Itzali hori. Baina, erantzun egin barro, momentu bat, arraindegikoa da, Lotx. Barkatu, Kaixo, barkatu, Venga, segi, venga, bai. Bueno, ba, arratsade. Venga, listo, bidali. Barkatu, Lotx, Zer? hori zurea etzen izango kasualitatez, ez da? Seguro ez, begiratu bada espada, sekula ez da jakiten. Bada espada. Bada espada. Bizitzan beti daude bada espadakoak. Bada espada. Bai, respetu pixka ba jendeari. Portaleko bilera oso garrantzitsua da. Bueno, ba, oso ondo. Venga, ni ogoraiz laskago jendearekin. Lagunok, arratxa. Ai, txuen bizte bat. Ai, bertso eskolati, barkatu, Venga. Bueno, lagunok, arratxa. Bidali. Venga, lasai ni geratuko honek. Futbol parti. Arratxa. Ai, bez, oi, katekeziz. Venga. Beste bat, bidali. Bueno, arratxa. Lagunok, arratxa. Kotxeko tallerra ez. Diru asko kentzen duzue. Datorren astean. Venga, arratxa. Ai, beste bat, berandu hasi, Jesus, barkatu, amagoia. Venga, lagunok, arratxa. Ai. Stop. Barkatu, Mesedez. Venga, Lotxorein bai. Bai? Arratsaldeon! Oso ondo, ze polita. Bueno,
Oso ondo. Lotx, Zer. Lazkao, Bai. kaixo, badakit dalako, errespetu txarrekoa dela mezu bat irakurtzea orain, teatroan gaudelako. Baina, posible da irakurtzea garrantzitsua zen. Jendeak dioena. Posible da? Posible da mezua irakurtzea? Barkatu, jendea ez da ondo enteratu, Bai. hau demokrazia da, esan behar duzue, bai. Bale? Berriro, Venga. Posible da mezua irakurtzea? Boikotatzaileak fuera. Venga. Zerbait ez dute ulertu. Hore da, berriro, Posible Esan behar da... da, bai, mesedez, bai. Oso ondo. Posible... Posible da mezua irakurtzea? Bai, nik hau batez entzun dut, baietz. Eta punto. Irakurri. Venga. Bla, bla, bla. Venga. Ze... Stop. Osaba. Oi, osabat, osaba! Audio bat itxaron play eman behar diot, Hori oso garrantzitsua da. Play. Kaixo, potx, lotx, entzun, presasko enkargu bat egin behar dizuet. Izaskunek idatzi dit, arazo bat duela esanez, eta konpontzeko laguntza behar du. Esan diot zue joango zaretela alik eta lastarren. Beraz, badakizue, izaskunen etxera joan zaitezte derrepente. Joango gara, Ados, bai, ados. eskerrik asko, agur. Gapetoa. Pizza faltzeko ondo, bale, osaba? Jaiota orain Hala bai, listo! Oso ondo potxentzun duzu, ezta? Bagoazen. Ez zuten zu, zinegoen berarekin, zera, harremanetan, Kosteuzu orain dela momentu harremanak egiteko? Ez, egia da. Zer esan du, Osaba, barkatu? Osabak esan du gaur misio bat dugula. Misio bat? Mesedez, bai, gu, zuk eta nik. Mesedez guztioko. Misio bat. Goian ere bai, mesedez. Eskuarekin, oso ondo. Oso ondo, berriz, misio bat. Eta lozen misio da, zer egin behar dugu? Izaskunen etxera, Juan. Publikoak lagunduko, digo, zer egin behar dugu? Izaskunen etxera, Juan, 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 zer egin behar dugu? Biasa, guazen. Guazen, lotx. Guazen, zer. Entzun. Bai. Gaur etorri gara patinetekin, ekologista bezala, badakizue, orain ekologista izan behar da, eta baina konturatu naiz Izaskunen etxea gertu dagoela, Ze ondo pasatzen dudan momentu honetan. Bai, oso hurbil dago. Lotx, beraz, aparkatu egingo dugu, gure aparkalekuan. Kusten duzue? Bai, kusten dugu. Guk ere zergak ordaintzen ditugu, eta zuek bezala pozik, ez da? Bai, oso ondo umea, klaro baietz. Orduan, Lotx, hemen aparkatuko dugu, hau gurea delako, eta horrela funtzionatzen du jendarteak. Begiratu, komentutxo bat. Lotx, oso polita da, baina ezin da aparkatu, ezin da aparkatu. Venga. Potx, baina nire hori gehiago gustatzen zaita, mokordo gorri hau baino. Bueno, hori ere horrela da. Lotx, baina ezin da aparkatu. Ezin da aparkatu, baina gerturatu egingo naiz, ikustera bada espada. Ea norbait dagoen. Ikustera, bai? Ikustera noa. Hori ez du inor debekatzen, ez ez? Ez, da aparkatzen, ez. Ikustea posible da, azkenean. Ikustea... Ez dut oso ondo ikusi, Lotx. Noski, begiratu. Da pertsona bat puf batean eserita. Ze polita. Ai ama, gerturatu gaitezke. Gainera urdina, nire patinetearekin. Hora konjuntuan. Nirea bezala ez, baina berdin da. Baina da berdin da. Ai ba. Aparkatu dugu. Bai, azta. Ba, listo, hemen utziko dugu. Listo. Estopi. Zer. Entzun du YouTuberren. Zer. Gure izenak idatzi behar direla. Hemen patinetetan, potx eta lotx. Hemen derrigorra da, Potx eta lotxez. Harriko ditugu beste izen batzu. Azitzu? Ba, jendearena. Zue jendea zarete, ez da? Bai. Bali, perfecto. Oso ondo, venga, bale. Oso ondo. Bitu adibidez. Begiratu, honek oso jatorra ematen du. Api, zu. Ondo zaude? Zure izena nola da? Altuago mesedez, bezala? Vale, Ibai, perfecto. Bajarriko dizu Marino. Posible da?
Venga, perfecto. Lejarreta? Marino, nahikoa da. vale. Marino, eta... Marino, bukaera jarriko dizut H, bale? Zateko urbanoagoa. Ados, konforme? Apa, Marino. Venga. Osondo, bueno, Perfecto. nik adibidez jarriko dut, bueno, basura izena, adibidez. Zer dago izena zu? Hombre, zeizen euskalduna, Dolores. Bueno, Dolores. Zein da Dolores? Hau. Apa, Dolo. Bai. Ondo, Marino eta Dolores, ematen du telenovela bat. Ondo, perfecto. ¿Quién es ese? Oh. Bueno, hor utziko dugu. Marino, gero. Bueno, Ba, listo. Ai, itxaron, izen hementxe. Utzi izena. Utzi. Vale, perfecto. Vamos, ala, guazen. Lotx, oraiz. Venga, guazen. Zer egin behar dugu? Izazkunen etxera, Juan, zer egin behar dugu? Izazkunen etxera, Juan, nora goaz? Lotx. Izazkunen etxera, Juan, hori da. Azka, guazen. Izazkunen etxea dago, Non? ipar mendebaldean. Ba, guazen. Horregatik lehenengo iparraldera joango gara, Eta gero? mendebaldera. Venga. vale. Ale, gero arte. Eba. Abu, ze? Jendea. Jendea. Apa, jende. Kaixo. Donostiko ematen du, Edo beha zainekoa. Edo ezekoa. Horik ez dira inpijoak, Zuk hartaten duzulako? Bueno, ez daki. A ver, oi, maletina, kontuz. ¡Oh, chaval! Trompeta, ba! Guk ere badukagu? Gure musikaria gara, Gure musikaria gara. Venga, Lotx! Venga, atera gure... Iru, bi, bat, tuputum! Bai, guk ere bai. Bueno, kaixo publika, zemoduz! Ondo! Kaixo! Bai, kasotxo bat. Instrumentua jotzen, hasi aurretik bak, ez zer egin behar den? Ez. Lehenengo egin behar dena da. Zer? Garbitu! Garbitu! Bueno, garbitu, venga. Ni zerekin garbituko dut. Nik abanikoarekin lagunok gauza berziklatu egin behar dira. Bestela baleak hil egiten dira. Bai. Bueno, eta atxeinako gauzak ere berriz ekarri behar dira, vintage izan arren. Bueno, Hori da. nila morragon ba. Venga, guatzen. Bueno, eta orain bak, ez zer egin behar den? Dugun? Bai. Orain, probatu egin behar da. Probatu! Probatu! Guatzen! Adibidez. Do menor. Eskala. Sakona, Eskerrik asko, Lotxo zona, Kaixo, ikate, zen duz, ondo? Kaixo! Ondo, nire bai. Bai. Kasotxo bat, Zer? Kasotxo bat bakarrik. Bai. Ikusten zuen publiko zora garria. Kaixo! Kaixo! Bai. Ba, beno, Zer? kaixo da nik ustera etorri direla. Bai. Zuek, Bai. agian molestatzen nahi izatea purtxo bat. Molestatzen ez musika Bai, jotzen? Ez dute kontratu. Eh. Molestatzen nahi izaten. Molestatzen ari Bai. gehan. Ba, Bueno, ba, listo. Barkatu, etxen gure asma molestatzea. Hemen, hemen ezin da jo. Ez. Uste dut hemen ezin dela jo. Claro, ez que ez dugu herria ezagutzen. Claro. Hemen ezin da jo, hombre. Lehenago esateaz. Barkatu, Bai. vale? Claro. Lotx, Zer? hemen ezin da jo. Hemen ezin da jo. Hor Hemen bai. ezin da jo. Hor Non bai, Lotx, hor, guazen. Aio. Venga. Bagoaz. Api, ona gatoz jotzera. Ondo, arratsaldeon. Guazen, venga. Barkatu! Kaixo! Horatu zaten ita! Bakaro. Bai, begira, gazotxo bat, bakarrik. Bai. Molestatzen nahi izate, hemen ezin duzuelako jo. Hemen ez esan dizuet, Esan duzu horre zingen nola jo. Ez hemen ere ez. Hemen ez. Potx. Niretzat da. Hemen ezin dugu jo. Hemen ezin da Ez jo. ezin da jo. Bale, barkatu, etxen gure asma Ulertuta, Bai. musikari, Oso. trompetista, orduan riagonal honetan ezin da jo. Ez. Riagonal ez, eta Ezin da, diagonalean ez. diagonalean ezin da jo, Lotx, ezin da jo. Sentitzen dugu, ez? Ata egitea. Barkatu, Lotx, Zer? hemen ezin da jo. Ez. Hor bai. Bale. Gainera, anparatzen gaitu uinaren legeak ez dakit ezagutzen bai. duzun. Oso Ez. komplejua da eta ez dut azaldu behar. Bale. Baina horrela, uinak zuri ematen dizu, apa Marino, eta gero beraren entzungo duzue. Bai, superrondo dago. oso ondo. Bega, Venga, ba, ba. beita, eru. Hey! Zer nahi izate! Eratun! Zer nahi izate! Zer esan dizuen niko netxe bertan!
Nosoaz? Lagunarena. Lagune, eta zertan nahi da? Kasatxoak, ikusten duzu hemen, munduko musikarik onenetariko bat, trompeta batekin, eta zuek hemen turuta batekin molestatzen. A ber, Erantzun. Bai. barkatu, Bai. musikari egia da, guk ezakigu solfeo, hori egia da, bale, baina bueno, eta musikari osonak ere ez gara, osea, daude pila bat, da hori izan, gero bulego, eta gero gaudegu, Osea, hor, Beira, konparatu trompeta baten harmonikoak, eta turuta batenak. Konparatu. Bueno. Bai? A ber, bi nota jo daitezke, A ber, Hombre. tu eta Eta ru. ru. Eta hola folklore guztia dago. Bai. Tu, badakizu, ez da? Beira, Hombre. zuek ulertzeko, galdera bat egingo dizuet. Galdera bat. Noiz beten ikusti duzue, orkestra bat, trompetista gabe. Bueno, A ber, Erantzun. Jagoba, barkatu, Zu bai. gauzatxo bat. Jagoba. Bai. Bueno, noiz ikusi duzuzu, urte berriko kontzertuan, hor orkesta gutxia Eta ba, jotzen, ten. eta trompetista bat solo bat egiten. Egiten, aizu. Ai, noiz. hombre. Te trompeta izaten da normalki, anekdotikoa. Nota batzu jo daitezke. Bai. Batzu, eta? Baina zer, baina zer. Konparatuko duzu, trompetaren puskertxoak eta turutaren uin extravagante metaforiko trestralurtarrak. Hori da, eta gainera ez dezagunaztu trururruturututa, edo zentokitara eman dezakeguna, orduan jo dezakezu jaunartzetan, ezkontzetan, jaiotzetan, eta isilik egon. Eta kuadriako afaritan. Orduan, isilik egon, paretara begira segugoaz gure publikoari, gure showa eskaintzera, isilik. Hori da, hor, txokoan eta isildu pizka bat. Venga, guatzen, orai gure txanda lagunok. Ez desiatzen zaudetetan, venga. Itxaron! Zer? Kaixo! Kasatxo bat! Donostiko hauek, zer? Proposamen bat. Zer? Zuek musika jo nahi duzue? Bai. Eta nik ere bai. Bai. Zergatik ez dugu elkarrekin jotzen? A ber, hori, pizka, Txaro. flipada bat iruditzen zait, baina bueno. Momentutxo bat, A ver, asamblada. asamblada bat. Momentutxo bat. Bueno, venga. Lagunok, Asamblada postura. lagunok, Bai. serio jarri mesedez, Mesedez. serio, hau ez da humorezko gauza bat, ongi etorri areriako batzar orokorrera. Hori da. Orain, Guztiok. erabaki bat hartu behar dugu. Bai. Esango diogu trompetista honi gurekin jotzeko, bai edo ez? Bueno, a ver. Bai. Bueno, gehiengoak baietz dio. Bueno, baina denok esan behar dugu baietz, gogoratu demokrazia, bai? Venga. A ver. Utziko jo gurekin Bai, jotzen? mesedez. Zer? Bai, ez, bai. Azkena. Bai, Azkena. goian, bai. Utziko jo gurekin jotzen? Baiezko egiten da, ustez, baietz sentitzen dut. egiten da. Baiezko, bai. Entzun, trompetista, gauza bat. Zer, ni erdian? Zu, erdian... bezala. Entzun gauzatxo Zu bat. erdian, baina Entzun gauzatxo atzean. Inklusioa bezala. Agertu, baina hor. Venga. Vale. Hori da. Eta Venga. markatu norazten da. Go. Venga. Alarma gogormitzo behar da goizero, eskolara puntual iristeko edo, gosaria jateko 11 enredo, ez da hobetzen kalera, atera eta gero, kalea ere hotza
Ikusten zendo! Esan dizuet. Bai, Pots, Ze. amaieran egin duzun zera nota hori zertzan? Arre bemol, eta Buah. zurea fa sostenido, ez da? Bai. Imaginatu Ze dut. ondo ulertu duzun, eh? Oso ondo Mila geratu. esker. Ai, mugikorra? Ahí va. Ah. Ai, barkatu bikote! Sentitzen dut! Bai, jo merra daukate. Ahí va, nora? Ba, plazara! Ah, zetara? Musika jotzera! Ez, Bagoazen! bakarrik musikari joan gaitezke. Bagoazen! Musikari profesionalak. Bagoazen! Gauza bat! Zer? Zuek ez daukazue ezer egiteko inoiz. Bagoazen! Egitekorik, Bagoazen! molestatzen ez. Bagoazen! Pots! Bagoazen! Bagoazen ez! Bago- Bagoazen ez! Ze, ai, ze, bagoazen. Misioa? Oh, misioa! Zer egin behar dugu gaur? Itazkuren etxera, Juan! Zer egin behar dugu? Itazkuren etxera, Juan! Zer egin behar dugu? Itazkuren etxera, Juan! Bagoazen. Venga, azkar! A ver, Sentitzen dugu, jago da, ezin gara zurekin joan. Ez. Ze pena, ez da? bai, ze pena, Bai, gauzatxo bat. Trompetista, Bai, utzi gatu hor. Ze, David? Bueno, nik plazara noa, bale? Txalo egin. Hau. Ah. Niretzako. Bezke? Bueno, ja. Eskerrik asko. Bueno, bikate ondo izan. Agur, Bai, bai. ondo pasa. Bai? Agur. Txaloak erregutzen, eh? Hau da, hau nivela. Bueno, Ba, bueno. hori. Ai. Bueno, Pots, venga, guazen. Izaskuna zerratu egin behar da. Ah, egia da. Lazkao oso gustura egon gara. Baina- Mila esker. Bagoaz. Eskerrik asko, badakizu beti sarreraren prezioaren arabera egiten dugu Hori da. showaren iraupena, eh? 5 eurotin onaino, eh? Ez da, nahikoa. Ala, Aspertu agur! etzaitezten, bale? Eskerrik Venga. asko! Aio! bai. Urregor arte! Bai, Ondo bizi! agur, Agur! Pots, Agur. ondo iruditzen zaizu Zer? okindegiti pasatzea? Oso ondo. Hola, bokadioa jateko. Perfecto. Oso ondo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ea, nortzu dira Dolores eta Mariano. Zu? Zu? Alagian zuzara? Ados, inork ez du aitortuko nortzu diren? Ba, sentitzen dut baina izuna jartzera behartzen uztue. Lotx, ikusten duzu? Pots, nik uste dut ez dela hemendik. Nik usto baietz. Hau da, beste leku bat, beste espazio bat. Beste ezta? mundu bat. Bai, Izaskuren etxea hortik dago, eh? Ai, ama, jendea gure izena daki. Kaixo! Ai, ama, hau da, ovazione populare! Pots, zela ez dute bajakingo, hori Marino da. Ah, Ta egia hori da. Dolores. Ai, Esan dizute- konfunditu gara. Zer? Zer? Kaixo! Mucha policía. Poca diversión, eh? Policía. Ai, ama! Eskerrik asko. Ai, ama! Dekoratzen. Dekoratzen! Patineteak dekoratzen! Arratsaldeon. Eskerrik asko! Pegatina jartzen. Ez! Zuhor, tani hemen. Arratsaldeon. A ver, Arratsaldeon! zuek galtzarete Mariona eta Dolores? Ez. Eta faltak izue nortzu diren? Bai. Ah, bai? Bai. Beitu, Marino? Hori. Marino? Bai. Bai. Zuzera, Marino? Bai. Dolores? Marino, Gezurrak bai. izatea gaizki da. Dolores? Dolores hori. Hau, marraduna. Zuzera, Apirolo. Dolores? Dolo. A ver, hauek ez dira Mariano eta Dolores. Bai. Bera eta Bai. Bara, bera. bera, kitxo! Kitxo! Patinete haren jabeak azaltzen ez badira, Badira? izuna bikoiztu egingo du. Bikoiztu. Zer? Bikoiztu. Pagatu bikoitza. Stop. Otero. Otero. Joserra. Joserra Otero. Stop. Ze pasatzen da? Zurek alternate patinete hauen jabeak. Bueno, apika. Baliteke. Apika, Agian, baliteke? Bai. A ber, zuek esan dakizue hemen ezin dela aparkatu? Kalkutu. Txikutzi dugu, Bueno, libre, eh? Bai, Berdin du hemen aparkatzeko baldintza bereziak bete behar dira. Bueno, ni baditut baldintza Baditut.
nik Bai? ere bai. Bai. A ver, Zer? itxaron. Itxaron. Ez da idazu ze baldintza berezi. Sí, duzuen. Ba, behitu, A ver. Ze Josera, behar berezi. nik behar berezi oso garrantzitsu, bat, goizetan laktosa gabeko, eran behar dut, zebestela egun guztia pirrilerakin pasatzen dut. Orduan, A ber, eniz behar berezi horien inguruan hitz egiten gari. orduan ez. Eka izotasunara urritasunik duzuen galdatzen ari. Ai, Hori nik ez. nik bai, lotx, hau nik badakit. Esan. Galdera hau nik badakit. Entzun, Ez ukitu. barkatu, nik batzutan izaten dut buruko mina, handiak, A ber, tontoan izan uste duzuela. bueno, Bai. pizka bat. Hori ez da kanpatik antzematen den zerbait. Joserra barkatu, baina betaurreko hoiekin samurra ez ikustea. Otero, garbitu garbitu. Garbitu Garbitu. pizkatxo bat. Venga. Kontrolatu garbitzen ari da bidera. Garbitu. Garbitu. Hortzi, ideiatxo bat. Zer, ideiatxo bat. Zu geldik egon, eh? Orain, sortzen Bai. ari gara. Sortzen ari gara. Happening. Bai, improvisatzen. Ah. Hau inoiz ez da hemen gertatu. Hemen no, kontuz, Bai. Hortxe, Venga. oso ondo. Orain Otero. atzematen da. Joserra. Atzematen da. Badauka, ez? Atzematen, mesedez. Marino disimulatu pizka. Bora begira baina zertara nintzela. Begira tu mina. Begira kitxo. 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 Ai, hori takolok zeukan. Kitxo, barrilete. Pots! Karalara. Zer? Begira, 200 euro ordendu beharko duzuen bion artean. Jazta. A ber, 200 payasoa gara, ez gara dukeak, euro! Joserra, guk ez ditugu 200. Bitu, potxikarik ere ez dauzkat, dirua goletzeko. Ni 200 Proba, euro konpondu zela bait. ez dauzkat 200 euro zuri emateko. Joserra, barkaidazu, baina... Lotx, lasaituko gara, polizia da, eta ez du merezi. Venga, hartu arnaza, eta lasaituko gara. Hartu arnaza. Nandik aterako ditut nik 200 euro arain zuri emateko! Hemen ondo bere hemen gaizkizu ni 200 euro, 200 eta 200! Ba! Txikitina lasaitu, eh? Lasai. Txikitina. Lasai. A ver, esperotu, ni noa. Lotx, konponduko dut. Lasai, Lasai. Bagizue hori ordainketa azkarra, igual, nerdia delako. Otero! Zer! Galdera bat zuzer zara. Jose Ramon edo Jose Rata. Zer nahi duzu? Galderatxo bat egitea. Zer? Orain, ordaintzen badugu, erdia izango da. Ez. Ez! Ez. Errepresiorik ez! Errepresiorik ez! Lehen asko kantatzen zen. Orain berdin gaudeta. Kitxo! Anakonda bat dirudizu. Kitxo! Begira, 200 euro bion artean jazta. Jazta. Bale, jazta. 200 euro eta jazta! Jazta. Bale. Entzun, Egunean Lotx, behin egin behar baina guk ez daukagu hainbeste. Entzun. Isilik egon. Isil, a ver, Isil, Otero! Ez. Maria. Zer? Markatu, Zerratzen Gauzatxo egin bat, ez? begira, gauzatxo bat. Bueno, Gauzatxo esan duzu bat. 200 euro, ezta? Bai. Entzun adi. Baina, bakoitzak patinete badauka. Orduan 100 euro izango lira. Kalkolek nik egiten dit. Baina, patinete bakoitzak bi gurpil ditu. Orduan, bakoitzak 50 euro. Ez da, poz? Eta ez hori bakarrik, hemen 50 pertsona, baino gehiago daude, gutxienez, orduan 50 keneun, dira minus 50, eta ez hori bakarrik. Bi patinete daudenez, zati bi, beraz, bakoitzari zor dizkiguzu, 25 euro, poliziarekin egiteko, apuntatu. Bora begira, nahikoa da! Nahikoa da! Neskatuta nago! Nahikoa da? Herri honetan inok ez ditu nire arauak errespetzen da kokote. Joserra, lasai! Lasai! Zenba mugitzazaren, aizo? Bai, Joserra, bizun daukagu, lasai! Ez. A ver, Ezin dut hologramo hartutxaron! Eskarri gordeko dizut? Ez, ja. Joserra! Zer! Abesti badaukagu, egon lasai, mesedez. Egon lasai. Ez da gure errua zu horrelagotan, mesedez. Lasai. Abesti badaukagu. Bai. Arren ez egon erreta. Edo ez belztuko peta. Errurik ez dugu noki. Alkate nahituko diot! Abestia. Alkate, agurgarria zigorra behar dut, potxeta lotzen dut, torri, bere ala!
Jose. Begira, alkate deitu dut eta sekulako zigorra jarriko dizue. Zigorra? Bajatzeko. Beste bat? Zigorra. Kaixo, hementxe nau. Kaixo, begira, hauet dira, poltsita lotx. Hau dira, osota. Joan zaitezke. Joan, nora? Izun gehiago jartzena. Izu gehiago jartzea hori da. Erreta. Zer? Bai. Kontu zibili vigilatuta zeitu zen. Zet. Atzen da. Kung Fu Panda. Hau da maia, Kaixo, Kaixo. oteroak esan itortxan parkatu zuela. Bai, Kaixo, hemen alkate. Ezin duzuen parkatu! Baina gurean libre utzi dugu. Norka parkatzen duan? Bagu. Basuek ezin duzuen hartxan parkatu! Alkatea da izen bezala, Kaixo, alkate. zigor bat jartzera behartzen hau zuen. Bale. Bale. Beraz, museoren eman behar dut kuadro hau, Bai. baina ikusten duzue. Zuitzako dama, ze Ikusten guapa. duzue. Bai, oso Urra polit. badoka. Non? A ver, Ez duzuek. ez dugu ikusten. Ikusten duzu. Mesede. Bai, pelota Bai. egiteko. Gezurra esaten zu ere. Begira, komuna joan barra daukat. Bai. Ah, bai. 5 minutu daukazue hau konpontzeko. Bueno, 459 sobran. Bai? Bai. Konpondu dura. Bai. Bale. Guapo. Bestela ridikulo egingo zuen erroz. Bai, Bueno, bueno, ba, balasai, bueno. gu ohituta gaude. Bai. Venga, 5 minutu. Vale. agur. Aio. Venga, Lotx, Zer? segura eski Lazkaon ere moda neongo da, dena elkarlana da, ezta? Bai. Hemen dana elkarlana da. Gora Lazkaoko elkarlana, juhu! Bai, venga. Venga, orduan elkarlanean egingo dugu. Vale. Utzi mesedez, Bai. Lotx, utzi mesedez. Bai. Venga, nik eutxe egingo dut, zuk gauzen bila joan eta konpondu. Venga! Pots, baina begira, gauzatxo bat. Nik emakunden olako ikasaretxo bat egin berri dut. Aha, Eta oso ondo irakutsi didate, aha. zela nahasten diren koloreak. Aha. Orduan urradura nik konponduko dut, nik hitz egingo dut Aha. alkatearekin, eta zu lasai etorriko zara gero. Aha. Bale? Orduan utzi dazu neri nik badakit honen inguna, ez utzi dazu. mesedez. Lotx, baina gauza bat, Zer? entzun. Nik youtuberren egin dut ikastaro bat, oso polita tutorial bat zegoen nola konpondurra, kasualitatez ikusi nuen, eta orduan badakidanez ez baditzu importa noski, nik egingo dut, bale? Beitu, ez, Zer? baina utzi dazu momentu A baten, ber, aurrekoan bi bazuek barkatu, ikusten, Ah. agertu zen horrelako margolari amateur bat, Oso, Euskal Telebista goraipatzen horrekat, beharra horregatik. du eta. Ba, bueno, eta arek azaldu zuen, hola, ba, pintxelatxo batzuk eman Ah, zituen, zer? pinturaren inguruan. Orduan, pintura garaikidea praktikan jarriko dut eta utzi dazu, bale? Ja, baina Lotx, Bai. oso ondo iruditzen zait, baina nik ere nahi dut. Orduan, nik ere pizka badakidaz eta nahi dudanez, orduan nik egingo dut, bale? Begira, Pots, baina zu beti begira, protagonista Pots, izaten ze beti nahi duzu, berdina, horrela, utzi dazu, mesedez. baina horregatik Utzi beti nire dazu, du baina Pots. zuzara. Ez daukazu Orduan, ideiarik orduan eta nire dut, mesedez, orduan, utzi dazu, mesedez, Pots, bestela, minututxo bat nahi disgusto dut, bat izango bai, dugu, izan alkatea minututxo bakarrik, txarratuko pero da, dut egatu, orduan, vale, zaitu mesedez, importa, utzi dazu, mesedez, Pots. Lotx, favore, Hiru, eta Pots, mesedez, bi, eta Pots, venga, bat, mesedez, zero! Bueno, Pots, badakizu zer? Zer? Begira, konponduzu. Hitz egizuk alkaterekin, tala zain nik gero etorriko naiz berriz, bale? Entzun, Lotx, Zer? entzun baina bakoitzari bere balioa eman behar zaio. Eta emakunderen hori, egia da, arrazoia daukate. Emakumeak lehenengo planoan egon behar zarete, eta gu, arazori gabe atzean. Venga, pauso bat atzera. Venga, Kordo, dana beti guretako. ja. Ui, Ta hoen zer egingo dut nik, mesedez? Lotx, ez dakit baina, pentsatu ja. margolariren margol- Lotx, pentsatu. Venga, Do- 50 ez? metro. Dola? Venga, Lotx, segituan dator. Mesedez, lagundu, disimulatzen pizka bat. Ezin da enteratu, mesedez. Oia, eskua gora. Eskua Txori, gora. etxorro, txio, Haizeak zer dio. Venga, danok ez guraren erdia. Venga, tibertxio. Zertan nahi zute? Hau zuretzako prestatu dugu. Ta, handi... Venga, eso, grabatzen ari da DVD-a, giro pizka bat, venga. La. Bueno, konpondu zuen kodroa. Bai, behiru, konpondu dugu. dantza pizka bat, alkate. Potx, ez daukat denborarik. Ya está, bai, Ja, konpondu, bai, vale. noski. Lotx, konpontu duzu? Bai, konpondu Vale. da. Eskerrak. Zer? Barkatu, galdera bat. Bai, Zer da hau? hori pintura garaikidea. Pintura. 3D. Hori zure eskua da. Ez da? Bere eskua da. Eskerrik asko. Begira, Gazatxo bat, ez?
Zer? Disimulatu. Zer? Galdetu berriz. Berriro. Bai, berezkoa. Berezkoa. Ez, begiratu, ez da. Begiratu. Demostratu ez dela berezkoa. Ba, hemen, Begira. begira, goian esku bat eta behan beste bat. Eta hau kuadroarena. Eta hau kuadroarena. egia da. Claro. Bakarri, museora emango dut. Vale. Kasatxe bat, konpondu zue, urredura. Noski? Bai. Bai, esan dizu. Bai. Ba, zondo, ba, Ara, eran konpondu bai? dizu. Bai. Karri. Bai, Karri. bai, guazen. Eskatu. Nik ere eman behar dut kuadra. Bai, baina artista beti joan behar da bere obrarekin. Ez oso kagin lotx. Bueno, nik konpondu du. Nik ere eman behar dut kuadra. Nor konpondu du kuadroa? Hiru! Bi! Zero! Ui, Ui, Zer dau? ba esku bat. hoi! Eman eskua. Lotxar, kuku! Kuku. Pilulak. Pilulak? Pilula, Pilula, modan pilula. daude orain. Pilulak. No, Arnasa. ardatza! Arnasa. Arratxa! Eta. Ega, Kale gira bat ematen du. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, Zante. nak. Stop! Ikusten duzu ez dara induzue? Bai. Ikusten duzue? Bai. Nola emango dut nik hau museora? Nola emango dut? Alkate, spoiler bat, ridikulua egingo duzu. Eta guztiak zuen erro. Epa! Zuen erro. Joi, alkate. Epa! Bai. Nola emango dut hau museora? Bueno, ba, oinez. Oinez eta orain, bestela Museora berandu. egin berra daukaralako. Egero zuen etorriko nezigor bajastera. Bai, Bai! kaldera dos. Gero etorriko nahi. Vale. Beldurra ematen du. Ridikulo. Zuen alkateak ere beldurra ematen du. Galdera bat zen. Lotx, Zer? ze arazo dauka jendeak ridikulua egitearekin? Bai, ez dira konturatzen profesionalak izan behar garela ridikulua egiteko. Hori da. Marino, horrela. Hipokrita bat arroa dana, edo dana dakiena, gure paiakaien gainean jartzea da garbiena. Sentidadia momentu batez, planetako txikiena, sarri porrot bat izan daiteke, garaipenik handiena. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Beste batzuen begi aurrean, jartzen garenean antza, azaleratu daitezken arren, bai lotxa eta bai zalantza. Guzti horien gainetik izan, behar dugu konfiantza, beldur hori ez oinuarekin, lasai egiteko dantza. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Porrot pertsonal baten izuan, sarri txutzen gaitugu, pentsatzen jarri eta zertako, pasain beste apuru. Bizitza ondan sentitu baietz, indartsu eta seguru, geure beldurrei barre egiten, asmatzen baldin badugu. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Ai, Apa! ze ondo. Oso ondo. Ai, pot. Bueno, zer? Misioa! Jo, misioa, esan dizuet, ez despistatzeko. Misioa! Ai, zer egin behar dugu? Itazkunen etxera joan! Zer egin behar dugu? Itazkunen etxera joan! Itazkunen etxera joan! Venga, azkar! Itazkun etxera joan ez, itazkun etorriak kalera! Upa! ¡Arratsaldeon Lazkao! Super flojo. ¡Arratsaldeon Lazkao! Vale, orain bai. Bueno! Bueno! Begira, oso azarra torre! Oi.
zuek ez dakizue lekuetara puntual iritsi behar dela. Bai, baina... Orain dela ordu bete geratu nahi zuekin nire etxean. Ja. Da, gauza gertatu zaizkigu, izasko. Gauza gertatu zaizkigu. Bai. Niri ere bai. Oso txarra izan dugu. Begira. Egun bat gaur, txarra Bai, gutxi esatea da. hombre, bagurea ez izugu kontatuko. Hombre, Zer gertatu zaizue ba? gauza asko. Nahi duzu kontatzea? Bai. Beitu, teknikari... Tekniko. Musikal. Gaur daukagu egun txarra, Zergatik. gertatu zaigu denetik. Etan. Jende celebrea leita bil auskalo. Hori egia da, Taktoa erlojua, pasa zaigula ordua. Izuna ipintzera, dator otero hartaburu. Austez buru auste dabil, geure alkate alferra. Komunera ez da iritsi, ta irten zaio buske. Raz komplikatu zaio dago, izazko neri bizitza. Txakurbeltz batek egin dio berean. Egia da. Duos en violinajoz, eta astinduz maraka. Musikaria nahaztuta nolako abestika. Kantatzen ari gara gu, inork ez desagertu lo. Denak begira dauzkagu, aia bazen bat mozo. Hori ez da. Yeee! Entzun duzu. Ederra bestia. Bai. Hori bai, bakizu nondik ez den entzun. Nondik? Nire irratitik. Irrati izorratu zaidalako, klaro. Claro. Horregatik etorri behar zineten nire etxera. To! Iepa! Konpondu mesez irratia, klaro. Bestela ezin du egin zumba. Azteko, Be. pizkatxo bat berriztu egin behar da. Berriztu. Hau da pizkatxo bat dinosaurioen garaikoa. Bai, zukanduz izaten duzunarekin, Hala, zaito, izesko, nik, hola, begibizta baten badaki Venga. zer gertatzen zaion. Vale. Zer? YouTuberren egin nuelako beste modulotxo bat. Modulotxo bat. Bai, eta begira. Ondo. Azteko hau jaso. Bai, azkenean, gertatzen zaion plaka tektonikoarekin, orduan, uinaren metaforaren inguruko, bueno, tramakulu batzuk, azkenean, ezin dituenez transmititu, Marinok ere badaki, Marino egiten zina. dituena Marino da, badakizu. hori da. Azkenean, frekuentzien kontu bada, ez da? Bueno, ez dugu gehiago azalduko bestela etxareta Beira, enteratuko. potz! Zer? Naiz ezer ulertzen ari. Zaila Ja. delako. Beira, gauza bat egingo dugu. Zer? Nire nobilloari esango diote tortzeko eta konpondu dezala berak. Oso ondo? Izaskun, Zer? zure nobilloa? Nire Zein da nobillo. zure nobilloa? Zabizan? No, zaizan? Zaizan? Berak badaki? Bueno, bera badaki. Dena mundu honetan ez dakigu, denok. Bueno, Jakingo bueno. du, lasai. Orain senator. Horrela nik ere baditut, Agur. bosteu nobillo eta nobila, izu? Bai, hoxe. Ai. Lotx, gauza Zer? bat, ez nekien zer gertatzen zaion. Igarri da? Bai, bizkotxoa bai. Bueno, listo. Zuek Bai. izurrik izango. Ai, hor jarriko dut. Ba, Vale, zer listo. gertatuko zaio orduan? Jo, ba, ez daki, beha, nik uste dut pixka bat. uste Hombre, dut, pegatinak nire ere amonak badauzka. erabiltzen zuela. Ah, bai? Nire amonak erabiltzen zuen. Ja, ba, ez daki. Ei! Sarizan, kaixo! Gauzatxoa, galdera azkar bat. Kaskar, bai. Itazkunen etxea baldak izan. Bai, Bai, hortik. hor, iparmende Hortik balde, da. bai, iparmende Baina balde, gauzatxo bat, ez galderatxo bat. gertatu alzaio. Ez dabil Ez edo. dabil. Ez dabil. Ba, behiratu alduzea pilarik daukan. Behiraten denengo gauza. hori da. Sabizan fuera! Joan Beira, zaitez, izan vale. zure Sabizan bila. fuera! Idazkunen Mesedez. nahiago ez da gero zuen Bai, Fuera. bai, egin Baina, dezakezu noberena da. Joan Kanpora. zaitez. Zerretu, lasai. Eska- Kanpora, lotx! Zer? Nola pertsona daiteke? batek, nola galdetu daiteke?
pilak begiratu ditugun. Errespetu pixka bat. Hori da errespetu oso txarrekoa. Baina zoa gara, ez gara tontoak. Pila begiratu dituzu. Pila begiratu dituzu. Nortzaratu zain uste dutzu zarela. Errespetu pixka bat. Tontoa zarete eta Errespetu pixka bat. Pila begiratu dituzu. Tontakeria. Hombre. Nahikoa, ja, azkenengoa. Lotx, Zer, gauza bat. zer. Begiratuko dugu ea pilak dauzkan? Bai. Vale. Osondo, ezkerrik asko. Gu jendea moral, lehenengo ofenditu eta gero pentsatu. Efectivamente, ez dauzka. Dauzka pilak. Venga, Lotx, ekarri dituzu? Hombre. Venga, osondo. Betik da, eramat. Venga, nire amonak ere poltsuan beti Begira. destornilloaren bat eramaten zuen. Bada espada, ni sekula ez pilak. dakizu. Bai. Venga, Begira, pilak gainera hauek, potoloak. potoloak. Hauek dira umeak, hauek dira pilak. Ez daki jakingo duzuen. Bueno, beste garai batekoak. Venga, Hala. listo. Osondo. Lotx, listo ya, utzi Bai. aldugu? Utzi, bueno, Begira! bai, utzi. Zer? Ez dut aurkitzen zaizan. Ba, Horti joan da, zure Etorri bila ginen da. bai, Noski. bai, ama, azkar izazko. Zabizan! Bai. Txalon! Lehenengo filakoa kontuz, uina, extravagantea da, bai, kontuz. Markatu, izaskun Bai. entzun dut. Zatoz Lotx, gauzatxo erikoa. bat. Izaskun entzun dut. Bai, Bai, hortik hortxe zegoen. joan da. Venga, zabizan. Joan zaitez. Ea koinziditzen duzu, ja Marino aspertu da. Venga. Badakitzu zer egingo dugun bitartean? Bale, Zer? ba, ez dut. Praktikatu. Kaixo. Zaizan, katu bimutxu. Begira, irrati izoratu zait. Zure irrati alda. Nire irrati, torri. Zer? Torri, begira ze irrati polita Izaskun, daukada. Begira nire irratia. Bai, oso polita. Superpolita. Zure superpolita zara, zabitzan. Botx. Eta begi, dituzu begitxo bat. Bai? Polita Marino! Kalabazak eman dizkit. Zuri eman dizkit zute asko. Bai, barkatu. Ja, eske guapoa zara. Torri! Zer? Konponio zuela ez! Noski. Bai, Zer zen ba? Saiatu pilak. zara jartzen. Probatuko Esan dugu! dizugu. Probatu. Claro. Ba, Probatzen. Bai. Zagala, irratia! Hementxe jarraitzen dugu Euskal Omendi Amaia! irratia eta orain Euskal Herrian arrakasta izugarria izaten ari diren Potx eta Lotx pailazoen produktuen berri emango dizuegu. Produktuak! Merchandising! Bertan aurkituko dituzue diskoak, motxilak, katiluak eta aurtengo produktu Propaganda. izarrak, pilota berriak. pilota. Ze pilota ederrak. Hauek! Oiek bai, oiek Oiek bai, oiek pilotak. Baina, beraien Bai, kantu batekin precioso. uzten zaituztegu. Hemen zuekin, pilota berriak. Toma! Venga, no batera! Guazen! Hotza darrantza tauka pilotak, aze kolore bizia. Koloreekin jolasten dugu, alaituz gure bizia. Atsegina da guztiz trapuzko, pelota borobil hori. Bere kolore
fokori eman diot. Kontuz. Ganbara gordeko ditut. Venga, gorde. Venga, Bueno, Poch. Lagunok. Baina gauzatxo bat. Zer? Oraindik ez dugu azaldu zergaiti den kaleak bizirik ikuskizunaren izena. Orain da momentu hori. Bai. Momentu pedagogikoa. Momentu pedagogikoa. Bakizue, dena pedagogia da. Hori Eta da. pedagogikoa. Bueno, Bai. Entzun. Badakizue, orain dela, pare bat urte, Bai. ez dugu aipatuko, baina gauzatxoa gertatu ziren, Bai. badakizue. Eta modan jarri zen pizka izatea, komertzio txikia gora, ez dakiz zer. Akordatzen zarete? Bai, orduan ingo dugu performance bat. Ados, guk izango dugu. Gora, arraindo egeo, eta zuek, eskuineko eskuarekin horrela, zeu zuen, gora! Aber, babita iru! Hori da, baina importantea da, konpasean, Ondo, bai? Venga, ni hasiko nahi, Gora, herriko arraindegiak! Gora! Gora, herriko kindegiak! Gora! Gora, pintxo tortilla, gora! Gora, herriko zintura egileak! Gora! Gora, herriko dendatxik, arropa dendatxikiak! Gora! Gora, herriko zapatariak! Gora! Gora, herriko txorizoak! Gora! Gora, herriko baserritarrak! Gora! Gora, letxugak! Barkatu, excuse me, Gerraiam. Bai. Aizue, ze politak patineteak, non erosi dituzue? Amazonen? Ondo! Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Metatalgunetako taberna mordoak, ez dira herrikoak, baino begoak, herriko tabernetan dauzkagun tragoak, eta pintxoak dira gozo xeagoak. Zapata dotoreak ta berriak, inon aurkitu ezin diren lokarriak, gerriko ezukura dituzun neurriak, zapatari bat beti behar du herriak. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Kaltzetinak txandala edo alkandora, bertan ondo dakite zein den azken moda, erostera ez dugu zertan joan kanpora, dendariak pozik da gu ere gustora. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Kaleko girola eta berriketak, nahi baditugu gure dendariak eta zerbitzariak mima ditzagun tarteka, eurei esker baitaude kalean beteta. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin, baina elkarrekin. Superondo! Pizka bat trampa egin duzue, baina bale. Venga! Bai. Gustatu zaizua bestia lot. Zoragarria, Bai, begirat, Zoragarria. Itzegin potxekin apurtxo bat. Pero,
Izaskun. Gauzatxo bat, Xabizan, begira. Abesti hauek oso polita, baina pizkatxo bat otxenteroak. Zarrak. Bai, Vale. jarri dezakezu zertxo bait. Modernoa. Bai. Vale. Regetoi bat. Regetoi bat. Bai. Renetoia? Gure regetoi adibidez. Gurea. Vale, proposamen bat. Bai. Berarekin batera abestuko dugu kanta. Oso, bai? da? Hanik ere nahi dut. Ea nork dakien. Zer entzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Atzu bakite! Patxun berriro! Zer entzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun. Txumpa, txumpa, txun. Aurrera, txumpa, txun! Bi zero, bi bat, potxe eta lotx Euskal Herriarentzat. Yeah! Guazen! Batzu zugea, Batzuk laboa, batzu ribera, ta batzuk laboa. zer entzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun. Txumpa, txumpa, txun. Entzun lasai, lasai, lasai entzun, baina jakin zer entzuten duzun. Entzun lasai, lasai, lasai entzun, baina jakin zer entzuten duzun. Aze ritmoa, zer oio ona, igotzen hasi da testosterona. Lagundu bat topa arrengan ona, errepente horrela xeriona. Vente conmigo, vente conmigo. Lantzai gaude volumena igo, baina zati hau entzun berriro. Lantzai gaude volumena igo, baina zati hau entzun berriro. Zer entzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun, txumpa, txumpa, txun, txun. Hogezen da hogezen mandoa musika, reggaetoia ikertzen beñala jarrita. Bere lerroi sortu nahi dute polemika, teoria badakit baina ez praktika. Peinatzen hasita, antzekoa irteten, zaigu bideoklipa, zaigu bideoklipa, zaigu bideoklipa. Potxe eta lotx, herrian, nazkarik ikua! Gaztetu naiz minimo 20 urte. Ze ondo! Hobeto edo zer? Ze polita! Oso ondo. Zorabia. Bai. Oso polita. Bueno, Bueno, iritsi da. momentua. Momentu epikoa. Mesedez, Momentua. eskua gora guztiok. Bai. Ai. Eta orain, Beethovenen 9. sinfonia. La, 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 la. Zupere bai mesedez. Gora eskua. Eskerrik asko, O, hola. alde berdinera. La, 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 oso ondo. La, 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 la. Oso ondo! Oso ondo. Nik egin mutuzka koreografia. Orain venga, ondo, esan agurro. Lotx, orain bai. Orain bai. Bueno, Eskerrak eman behar ditugu. bai. eskerrak. Jendeari. Jendeari. Bai. Oran dizkiogu Hasi jendeari. hori da. Beraz, Bueno, azteko, azteko eta gaur, behin. ona etorri zareten guztioi, mesedez, Txalo zuen Haupa zuek. Bekoak, goikoak. Guztiak, Guztiak. guztiak. Anfiteatroa onena da. Bueno, Bueno, jarraitzeko, jarraitzeko. bueno, kontratatu gaituzten, aizu. Hori da, Euskadiko udalari txalo handi bat. Txalo bat. Mila esker. Amagoia eta kompainia. Magoia, Eskerrik asko. Maitane, Arkaiz, gurekin egon direla bebai, Hori txalo da, handi txalo bat. handi bat.
Mila esker baita gaur. Gaur bereziki. Historikoa izan delako gaurkoa. Historik. Grabatu dugulako eta youtuberren ikusiko duzuelako. Bai. Claro. Txalo handi bat. Arri. Bueno, ya, nepa. Venga. Bueno, mila esker ere bai gure betiko teknikoei. Imanol eta Txusmo. Aupa. Txalo handi bat. Imanol soltero dago, norbaitek nahi badu. Hori da. Soltero. Eta, Astu gabe. gurekin beti dagoen neska ikaragarriari eta dendan egongo denari. Zuen zain. Agurtzeko. No! Bueno, bukatzen goaz, lagunok. Bukatzen goaz. Esker asko ditugu gaur, sentitzen dugu. Bai, bueno, mila esker paso bat atzera. Oia, mila esker gure Xabi Sound eta Izaskuni! Eta bueno, honena, maierarako izten denez, joan zaitezte atzera. Barkatu, Zuen dako, zuekin eta zuentzat, Potxe eta po! Bueno, venga. Txalotxos. Mila esker, oso gustura gara, Oso gustura, Bai. Zer entzuten da? Beste bat. Bai. Ez genuen gutxiago, espero, laska. Bai, hau Oso parazkao, ondo. honera zarete. Orain bai, mi esker guztioi etortzatik eta aurrengo arte. Aurrera! Potxe eta Artista bezala. Artista bezala. Eta orain. Vale, Tailo. Venga,